negoziazioak zabalik dekoguz, eta juiziorako proposamena izin de, juizioa momentuz bertan bera iztea, negoziazio horrik aurrera segitan daurien bitartean. Orduen, Sabadell Bankuen abokatuek ondo ikusi daurie, baina hori, 60 egunez behintzet, prozesu judiziala geldituta egongo da. Suspensionegaz lortuen dugune da, akordioren batera heldutekotan epaiketa bertan bera geldituko dela, eta espagara akordio batera heltzean, badago aukera berriro prozesu judiziala zabalduteko. Egin arte egida Sabadell Bankue guk gure dugun zesino baterako ez dela oso alde agertu, baina gabiz horretan tiritu gurean, bai presinoagaz erakusten herriek zenbaitu da dauen gaztetxea eta esaten zesino bat dela aukerarik onena. Pasioa delitua bada, gora, delinkuentzia! Otsaiak zeian ningu manifestazioa, bai kinun alde, bai gaztetxe mugimenduen alde, igorren. Gaubean egongo dire resistentzia jaialdi betingo dugu kinun. Guardetxagaz batera, gaur epaitu daurin guardetxagaz batera, dekogun dinamika bateratu honetan.